Gobernuak 280 milioi euroko laguntza programa bat onartu du, diruz laguntzeko dibidendu digitala liberatzeko prozesuaren eraginez, antena kolektiboak egokitu behar dituzten eraikinetan izaten diren gastuak. Laguntza horiek lanak egin ondoren eskatu behar dira, eta jabetza horizontalaren araubidearen pean dauden eraikin baten edo erakin multzo baten jabeen elkarteari emango zaizkio, kanal bakarreko amplifikadorean edo zentralita programagarrian oinarritutako antena kolektiboa badute, eraikin ertainek eta handiek izan ohi dituzte horrelakoak. Instalazio motaren eta eraikina dagoen eremu geografikoaren araberakoa izango da diru laguntza. 100 eurokoa izango da zentralita programagarria dutenentzat, eta 150 euro, eta 550 euro bitartekoa, kanal bakarreko amplifikadorea dutenentzat. Zenbat amplifikadore aldatu behar dituzten, bat edo 5 tartean. Laguntzak eskuratu ahal izateko, beharrezkoa da enpresa instalatzailea erregistratuta egotea. Web orri honetan kontsulta daiteke zerrenda, televisióndigital.es. Diru laguntzaren eskaera eta izapideak ayudas.televisióndigital.gov.es plataforma elektronikoa erabiliz egin behar dira ezinbestean. Diru laguntzen eskaerak aurkezteko epea 2015ko ekainaren 30 da. Eta 2014ko ekainaren 1 2015ko ekainaren 30 bitarteko egokitzapenak lagundu ahal izango dira diruz. Sartu baino lehen, egiaztatu ordenagailuan gordeta dituzula instalatzaile erregistratuak emandako instalazio buletin ofiziala eta faktura eskaneatuta, eta jabeen elkarteko banku kontua egiaztatzen duen agiria. Sartu ayudas.televisióndigital.gov.es helbidean. Aukeratu antena kolektiboa egokitzeko laguntza eskaera aurkeztea. Eskaera aurkezteko zer agiri beharko dituzun gogoraziko dizu horriak. Eta formularioa betetzeko jarraibideak ere aurkezten dira. Hasi aurretik, segurtasun kode erraz bat bete beharko duzu. Bete datuak ordenan, jabeen elkarteko ordezkarien datuetatik hasita. Laguntzak elkarteko lehendakariak, administratzaileak edo instalatzaileak eska ditzake. Ondoren, bete eskaera jakinarazteko beharrezkoak diren datuak eta jabeen elkarteari buruzko informazioa. Hor, kontu zenbakia idatzi beharko duzu. Enpresa instalatzailearen datuak sartu behar dira. Besteak beste, erregistro zenbakia, faktura zenbakia eta fakturaren zenbatekoa. Plataformak aukera ematen du diru laguntzaren zenbatekoaren aurretiko kalkulu bat egiteko, aurretik emandako informazioa eta eraikinean egindako instalazio mota oinarri hartuta. Erantzi dokumentazioa aukeran sakatzean, faktura eskaneatua, instalazio buletina eta banku kontua egiaztatzeko agiriak igotzeko eremuak agertzen dira. Orriak, mezu batean erakusten dizkizu espediente zenbakia eta pasa hitz bat. Horren bidez, zure espedientearen egoera kontsultatu ahal izango duzu hasierako orriko dagokion atalean.